Pascual Serrano kazetari valentziarraren Trafikantes de la Información liburuak izen abizenak jarri zizkion egunero kontsumitzen dugun informazio gehienaren atzean daudenei. BBVA, Repsol, Planeta Taldea, La Caixa, Banco Santander, Telefonika edota paradisu fiskalak erabiltzeagatik, ogasunari iruzur egiteagatik, mafiarekin eta talde fasistekin dituen loturengatik eta Italiako bi epaileren aurkako atentatuan inplikatua izateagatik 11 aldiz epaitu duten Silvio Berlusconi bera ere. Telezaborraren aintzindariaren telebista eredua gurean ere oso presente izan da. Hasieratik, EITB-ek eta Berlusconiren fininbeste enpresak elkarlanerako akordioa sinatu zuten, ETB bikatea sortu eta urtebetera. EITB-ren publizitate guztiaren kudeaketa enpresari eta politikari italiarrari bakarrik eman zioten, baita EITB-ren saio eta filmen bilduma osoari sarbidea eskaini ere. Para él era importante la entrada en el mercado español de televisión ante el horizonte expectativa de las televisiones privadas y de la existencia de un mercado real de televisión. Certamente è grande per noi la soddisfazione di essere arrivati dopo diversi mesi di trattative a questo accordo. Le finalità nostre sono esattamente quelle che sono state enunciate dal dottor Ortuondo. Speriamo di poter insieme alla televisione basca migliorare la nostra presenza nel mondo della televisione in Europa e certamente la Spagna è parte importantissima del concerto europeo. Multinazional handiek eta publizitate agentziek kontrolatzen dute ikusten, entzuten eta irakurtzen duzun gehiena. Edabide handien egitura eta banku eta enpresa handiekin duten lotura erakustea ez da erraza. Baina ezinbesteko salaketa da uste dugunontzat zintzoa eta anitza den komunikazioa, egiazkoa, eskubidea dela. Prisa taldea ia erabat bankuena da. Aldi berean, Mediaseten 145%-aren jabe da, Huffington Posten 150%-arena eta Serkatearen 174%-arena. Ser, Grupo Godoren bazkidea da, La Vanguardia egunkaria editatzen duena, Espainiako handiki batena, Godo kondearena da taldea. Eskuin katolikoaren ordezkaria da Bozento, ABC, Diario Basko, El Correo Español eta Maia Lokaleko beste zenbait edabideren editorea da. BBVA eta mundu osoko eraikuntza enpresa nagusietako bat, Ferrovial, dira haren jabeak, besteak beste. Hauek Radio Popularren partaidetza dute, Espainiako gotzain batzarrarena da nagusiki irrati talde hori. Baita 13TV katearena ere. Grupo Zeta bezalako editore enpresa handiek edabide asko biltzen dituzte haien baitan. La Razonen jabea eta A3 Media taldearen 147%-arena Planeta da. Baita Unidad Editorial ere, El Mundo, Marka edo Espansionen arduraduna. Era berean, krisarekin gertatu bezala, inbertsio talde batek kontrolatzen du. Bestalde, mota guztietako enpresarien esku dauden edabide multzoa dago. Horietako batzuk, Peperen eskuinera daudenekin lotura dute, Libertad Digital eta Interekonomia taldea kasu. Horietan, Rodrigo Rato eta Mario Kondorekin loturak aurkituko ditugu. Los dueños, los accionistas, los anunciantes, esos son los verdaderamente intocables, ¿no? Y luego puede parecer que somos libres porque podemos darle golpes al político de turno, ¿entiendes? Y así aparentamos que se puede hacer crítica a los medios de comunicación. Pero los verdaderamente poderosos, los que tienen la economía y los que tienen el control, esos son intocables. Ederrak indute Repsol, Endesa eta Barrek, esan dituzte kiskalako, beren garrek guzio dakigu baina diru erre daikela. Ez dezagun ahaztu bada, arazoa ez dela komunikabide gehienek eskumakoak izatea. Arazoa da, eskubide bat negozio bilakatu dutela. Espainoa dira, kina, imperialismoaren oroi garri ustela. Mina sortzeko, espainoa dira, kina, mina sortzeko, espainoa dira, kina, mina sortzeko, espainoa dira, kina, imperialismoaren oroi garri ustela. Dire espainoa zikina, saltzen zaiegun irina, hilako honen dorengo, ei, garesti mina. Konturatu zaitez, zeintzu dauden pezeteta.